honetara. Gaur hemen bildu gara, orain dela 99 urte, Errepublikaren aurka matxinatu ziren indar armatuek, eta orduan Beasainen egin zuten sarraskia eta ondorengo urtetan egin zituztenak eta zigortu zituztenak gogoratzeko. Lehenbizi, Mikel Urdangarin filosofoak garai ilunaien inguruko gogoetak eskainiko dizkigu. Exiliora, militarren konspirazioak, Eusko Ikaskuntzaren estatuto proposamena, grebak, hildakoak. Giro horretan, bazen mugarri erabakigarri bat. 1926ko otsailean, Estatu Espainolean egin behar ziren hauteskunde orokorrak. El Pensamiento Navarro egunkariaren editorialak azaltzen zuen bezala, frankistentzat hil ala bizikoak ziren hauteskunde horiek. Bardaketak, fusilamentuak, espetxeratzeak, tortura, bortxaketak. Aurre egin bazieten ere, etzen nahikoa izan, eta pixkanaka eremuak irabazi zituzten frankistek. Tartean, gupidari gabe, herrietan sartu ala, hilketa zibil kolektiboak egin zituzten. Gipuzkoako kasuan, Beasainen egin zuten lehena. Victor Bernedo alkatea heriotza zigorrera kondenatuz, eta 35 beasaindarrei bizitza kenduz. Hemen egongo gara. Eskerrik asko. Eitzagaratetik edo Etzegaratetik bera etorrita Idiazabal eta Olaberritik, eta Otzaurtetik bera etorrita Zegama eta Seguraldetik. Helburuak besteren artean, kaf lehenbailen hartzea, eta bidenabar, herritarrak izutzea eta beldurra sartzea izan ziren. Beste udal bat izendatu zuen bere gogara. Gerrandorenak gosea izan zuen berarekin, eta estraperloa, eta ezkutuko jarduna, jatekoa nola edo ala eskuratzeko. Zortzian, Beasainen oroimen historikoa liburua aterazenean horietako batzuk aipatu ziren, baina ordundikan aurrera ateratako datu berriei esker informazioa osatzen ari gara. Bilboko deportatutako emakumeak eta euren testigantzak 1926an ondorengo urteetan emakume Beasainean jasandako errepresioa handia izan zen. Eta herrian bertan jasandako errepresioak gain hainbat pertsona, gehienak emakumezkoak eta batzuek ereldakoak gizonak alargunak, diren seme-alaba txikiekin herritik kanporatu zituzten. Lina Deba, Dolores Bergara, Isidora Mateos, con un menos. Josefa Barber, seme batekin, Purificación Barber, con un menos. Dolores de Velasco, lau umerekin, María Martín, con un menos. Sabina Criado, Luisa San Miguel, Ascensión del Valle, Teresa Nero Rueda. Miguel Merino, 37 urtekoa. Militar presoa. Militar presoa. Ignacio Onésimo Matú. Las que se quedaron aquí tuvieron que criar a sus hijos e hijas en una sociedad en la que la mujer era menospreciada con el añadido de ser catalogadas como enemigas del régimen. Militar batzuk Afrikaldean altxatu ziren aurrena, egun batean penintsulara edatu ziren urrena. Ondoren ona Nafarroatik sartu zen ole txarrena, beti hoi dira historiaren orrazi, baina lurpetik maiz egiten da oroimen eske garrasi. Personas fallecidas en consecuencia del alzamiento y de la guerra. Miren Abasolo Gordobil, 2 urtekoa. Juana Martina Lustiza Goitia, ama, 57 urtekoa. María Ramona Lakarra Lustiza, alaba, 28 urtekoa.
y vamos dejando las flores en el libro de la historia. Hoy, 27 de julio del 2025. Hildakoak eta zigortutakoak gogoratzeko ekitaldi honetara etorri zareten guztiei. Bereziki eskartu nahi ditugu ekitaldi hau egiten gaur parte hartu duten artista guztiak, izan bertsolari, olerkari, feminista taldeko, kantari, musika jole eta dantzariak. Era berean, Beasaingo udala ere eskartu nahi dugu, ekitaldi hau gauzatzeko eskainitako laguntzarengatik,